ekuazio honetan zer gertatzen zaigu? Parenteserik ez dugula, baina bai dugula bigarren pausoa, izendatzaileak kendu beharko ditugu, multiplo komun txikiena kalkulatuz. Orduan, jartzen diegu denei izendatzailea. Honek badu, baina honek ez du. Orduan, jarriko dugu bat. Eta beste gauza bat nahiko importantea. Izendatzaile batek gainean zenbaki bat baldin badu, edo monomio bat baldin badu, ez dago arazorik. Baina bi daudenean, eta hemen bi, egokia da jartzea parentesi bat, gogoratzeko gauza batetaz. Eta da, nik hau, kendu ingo dut, izendatzaile hau, orduan, minus dagoelako ikurra aldatu behar dut. Hemen gehi da, ez dut aldatu behar. Horran, kontuz honekin, hau aldatu behar da dut, Izendatzailea kentzerakoa. Zemen parentesi bat dago. Guk ez du idazten, baina hoeda jartzea gogoratzeko hemen ikurra aldatu egin behar dugula. Orduan, zein da hiru, bi, bat eta seiren multiplo komunetako txikiena? 3, 6, 9, 2, lau, 6, 6, 6. Horra, 6 baldin bada, egiten da erantara. 6 zati 3, 2. Horran, goiko guztiak, bikin bidartu behar dira. Lau. Ken. 6 zati 2, 3. Horran, goiko guztiak, irukin bidartu behar ditugu. Horran, hau irukin bidartu behar dut, 6 isa, eta hau irukin bidartu behar dut. 21. Baina esan dugu jarri behar dela gehi. Parentesiak aurrean duelako ken, ikurra aldatu behar dugu, Urrengoa, berdin. 6 zati bat, 6. Horrango hilare, bidar 6. Gehi, hemen ikurrak ez ditu aldatu bat, gehi delako. 6 zati 6, bat. Horran goiko guztiak batekin bidartu behar ditugu. Hau bidar bat, eta hau bidar bat. Hori da, parentesiak etzeko modu bat. Horren, gogoratu zaitezte, egin behar da, 6 zati 3, 6 zati 2, eta hemen, ken baldin badago, bi baldin badode, erdiko ikurroi aldatu behar dugu. Horren, beti bezala, egingo duguna da, lehenengo, simplifikatu. Badaude hemen antzekoak, bai, 4 eta 21. Orduan jarriko dugu, minus 6 isa, eta hemen dugu, 4 gehi 21, 25. Berdin. Eta hemen antzekoa baita ere dira 6 eta minus 2. Horren, lehenengo kopiatuko dut isa, eta 6 ken 2, 4. Horren, egingo duena da isa kale batea eta besteak bestera. Horren, jarriko dut. Ezkerrera, egokiagoa da eskubian jartzea, baina, bueno, zutako asko beti ezkerrean jartzen dezuten, bagoazen jartzea ezkerrean. Minus 6 isa, eta batutzen dagona, beste aldera kentzen. Ikusi duzu bezala, ikurra mantendu egiten da ezkerrean dagoelako. Ez du beraman behar beste aldera. Berdin. 4, ikurra mantentzen da, eta hori ikurra aldatu behar zaio. Gehi dagona, ken beste aldera. Bagoazen egitea. Minus 6, ken bat. Isa, bat jartzen dako, da, minus 7. Eta 4, ken 25, minusak irabazten du 21 gatik. Beraz da, minus 21. Horan, isa zen bada. Bada, kopiatzen da minus 21, eta bidertzen dagona, ez da kentzen ari, Minus 7 da bidertzen isarekin, kontuz. Hau beti, ari da bidertzen. Horan, pasara da, zatitzen bere ikurrarekin. Aldatu diguna da, bidertzen. Bestaldea, zatitzen, aldatu da bere ikurra, Minus 21, zati minus 7, minus zati minus, plus, 3. Isa bali bada 3, guazen konprobatzea, benetan, ala den. Kenduko dut hau, eta parentesi hauek kenduko dut, zer erabili dut, izendatzaileak kentzeko. Horan, isaren horrez jateko dut 3. Hasiko gara. Bienen, ken, bider, 3. Ken 7, zati 2. Berdin, bat, gehi, eta goia zen jartzen du 3, ken 2, zati 6.
Zer egin behar dugu lehenengo? Egin behar ditugu goiko eraiketa horiek, ezta? Bestela, hauekin behar ditugu. 2 × 7. Horra jarriko dugu. 2 × 7 zen bada. 2 × 6 × 7 minus bat, desiratzen jarriko horrela, berdin, bat, gehi, inbarko dugu goikoa, 3 × 2, bat. Orain, kenketa hau egiteko, ke minus da plus, hau plus izan bada, batuketa bada, izan zele berdin jarri baitugu, 6 bilei, ez da? 6, gehi, 6. 6 zati 3, 2 bider 2, lau, 6 zati 2, 3, bider bat, 3. Berdin. Eta hormen ere, bi jarri behar dugu izan zele berdina, 6 eta 6. 6 zati bat, 6, bider bat, 6, 6 zati 6 bat, bider bat, bat. Bueno, eta ze badau, lau gehi 3, zazpi, 6-ren, berdin, 6 gehi bat, zazpi, 6-ren. Atea zegu, bai ezkerreko atala eta eskobikoak, berdina lortzen ditugula, isa 3 denean.